Etxaien gandik libratu ninduzun jauna. Aurka jaiki zitzaizkidanen gainetik jaso, gizaki bortitza gandik askatu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Arratsaldean guztioi Eukaristia hau, gaixo guztien alde eskatuko dugu momentu hontan, gaixo eta gaizki pasatzen ari diren guztien alde. Seguru nago gutako bakoitzak izena eta bizenak jarri ditzakela. Etor ditzagun gure pekatuak misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, gure errua garbitzen dituzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gugan bihotz garbia sortzen duzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, salbamenaren poza berriro ematen diguzuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Jainko errukitsua, argi itzazu penitentziak santutu dituen zure seme-alaben bihotzak, eta zure zerbitzurako gogoa ematen baitiguzu, entzun bihotzonez gure otoitzak. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Daniel profetaren liburutik. Egun haietan, honela esan zuen Nabucodonosor, erregeak. Sidrak, Misak eta Abdenago, egia alda ez dituzuela nire jainkoak goresten eta ez duzuela auspez gurtzen ni jarri dudan urrezko iduria? Orain bada, zaudete erne eta turutak, txistuak, gitarrak, arpak, salteriak, gaitak eta nolanaiko beste soinu hotza entzun orduko, auspez zaitezte eta gurtu, ni jarri dudan irudia. Gurtzen ez baduzue, labe gurritura botako zaituztet berehala. Eta zein jainkok atera zaituzte nire eskutatik. Sidrak, Misak eta Abdenagok Nabucodonosorri erregeari esan zioten. Ez dugu erantzun beharrik gai hontan. Goresten dugun gure jainkoak atera gaitzake labe gurriturik. Baita aterago ere errege zure eskutatik. Eta egiten ez badu ere, jakizu, errege ez ditugula goretziko zure jainkoak, ez da gurtuko ere zu jarri duzun urrezko irudia. Orduan Nabucodonosor haserre biziak hartu zioen eta aurpegia aldatu zitzaion Sidrak, Misak eta Abdenagoren aurka. Eta labea besteetan halako 7 berotzeko agindu zuen. Eta bere gudari taldeko mutilak indartzuenei agindu zien Sidrak, Misak eta Abdenago lotzeko eta labe gurritura botatzeko. Gero Nabucodonosor erregea harrituta zutitu zen eta bere kontseilatzaileei esan zien. Ez alditugu 3 gizon bota labe gurritura? Haiek erantzun, hala da errege. Eta erregek, nik 4 ikusten ditut bada, eta askatuak zuaren erdian dabiltzala, eta erregabe eta 4. horrek aingeru bat dirudi. Eta honela esan zuen, bedenkatua Sidrak, Misak eta Abdenagoren jangoikoa. Bere aingerua bidali eta onik atera bait ditu bere zerbitzariak. Izan ere, harengan zutelako uste ona, erregeren agindua oinperatu
eta beren bizia arriskuan jarri zuten, berena ez zuten jainko bat goretzi eta gurtu baino lehen. Jaunak esana, bedeinkatuazu jauna gure arbasoen jainkoa, haintza eta gorezpen zuri gizaldietan. Haintza eta gorezpen zuri gizaldietan. Bedeinkatua zure izen santu eta aintzagarria, haintza eta gorezpen zuri gizaldietan. Bedeinkatuazu jauretxe santu eta aintzagarrian, haintza eta gorezpen zuri gizaldietan. Bedeinkatuazu zure erreinuko aulkian, haintza eta gorezpen zuri gizaldietan. Bedeinkatuazu kerubin gainean etxeriz leizek ikusten dituzuna, haintza eta gorezpen zuri gizaldietan. Bedeinkatuazu zeru zapaian, haintza eta gorezpen zuri gizaldietan. Zorionekoak bihotzon eta jorian, jangoikoaren hitza gordetzen dutenak, eta ekinaren ekinez alea ematen dutenak. Jauna zuekin. Eta zure espirituaren Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. haintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien, beragan sinisten zuten judutarrei. Nere hitzean irauten baduzue, egiaz nere ikasle izango zerate. Ezagutuko duzue egia, eta egiak zuen buruaren jabe egingo zaituzte. Judutarrek erantzun zioten. Abrahamen odolekoak gera, eta ez gera egundaino inoren menpeko izan. Nola diozu beraz, zuen buruaren jabe izango zerate? Jesusek erantzun zien. Egiaz diozuet, pekatu egiten duena, pekatuaren menpeko da. Menpeko dena ez dago etxean betiko, semea bai betiko dago, eta semeak zuen buruaren jabe egiten bazaituzte, egiazki hala izango zerate. Badakit Abrahamen odolekoak zeratela, baina ni hil nahian zabiltzate, nere hitza ez baita zuengan kokatzen. Nik nere aitagan ikusia esaten dut, zuek berriz, zuen aitari entzundakoa egiten duzue. Haiek erantzun zioten, Abraham da gure aita. Jesusek orduan, Abrahamen seme bazinate, Abrahamek egin zuena egingo zenukete. Zuek ordea, ni hil nahian zabiltzate, eta jangoikoari entzundako egia besterik ez dizuet esan. Abrahamek ez zuen olakorik egin, zuek, zuen aitak egiten duena egiten duzue. Haiek orduan, gu ez gera emagalduen umeak, gu jangoikoa dugu aita bakarra. Jesusek erantzun, jangoikoa balitzuen aita maiteko ninduzukete. Ni jangoikoaren gandik atera bai naiz eta etorri. Ez naiz nerez etorri, harek bidali nau. Jaunak esana. Zuri jauna. Lehenengo irakurgaian 3 gazte ditugu, Ananias, Azarias eta Misael, eta Nabukodonozor erregeak labe batean sartu nahi ditu, sutara eman nahi ditu, 3 gazte hauek heriotzera kondenatu nahi ditu, ez dutelako nahi urrezko sasi jainko baten aurrean belaunikatu, ez dute onartu gazte hauek oitea. Denek egiten dute, Babilonian, denek gurtzen dute estatu hau, urrezko estatu hau, baina 3 gazte hauek ez. Eta zergatik, hau itea beren fedearen eta bere kontzientziaren
aurka dijoalako. Nun aurkitu zuten indarra gazte hauek errege honi Nabukodonosorri aurre egiteko eta ezetz esateko. Konbikzio sakon batean. Hiru gazte hauek konbikzio sakon bat dute. Eta hau da gure jangoikoa, historiaren jaunak ez ditula inoiz bakarrik utziko, inoiz. Ez da heriotzean ere. Eta horrela da, jangoikoak ez ditu bere seme alabak inoiz bakarrik uzten, inoiz. Jesusek evangelioan esaten du. Nere hitzean irauten baduzue, egiaz nere ikasle izango zerate. Ezagutuko duzue egia eta egiak libre egingo zaituzte. Aita santuak gaur goizean esan digu, hemen puntu garrantzitsuena hemen dugula. Nire hitzean irauten baduzue, nire hitzean mantendu, jaunaren hitzean mantendu, bere hitzan mantendu. Hoi da importantena bizitzan, edozein momentutan, beti, baita gauza zail daudenean ere, jaunaren hitzean mantentzea. Judutarrak ez ziren mantendu, asko, ez ziren mantendu jangoikoaren hitzan. Zergatik ez, kasu asko egon ziren, garai hartan baita. Baina San Juan apostoluak esaten digu, Jesusek Lazaro piztu ondoren, eta bere ministeritza publikoa amaitu ondoren, askok sinetsi zutela Jesusengan, asko, eta agintari askok, baino ez zuten pausua eman. Zuten pausua eman bere publikoki, bere fedea aitortzekoa, hiru gazte hauek inzuten bezala, adibidez. Ez zutenin, zergatik, esaten do San Juanek, nahiago izan zutela gizakien aintza, jangoikoaren aintza baino. Gizakien aintza alde batetik, ondo geratzea, besteen aurrean, alde batetik, eta jainkoaren aintza bestetik. Eskadezaiegun jangoikoari eman dizagula adorea eta indarra beti egia bilatzeko eta fedez jarraitzeko. Jakinik gure jangoikoak ez gaitula inoiz bakarrik uzten. Eta egi honek, eta bakarrik egi honek, benetan libre egingo dituela. Honera izan bedi. Senideok edozein alditan egin behar dugu otoitz, baino batez ere, garizumako egunotan zuzendu behar dizkiogu gure eskaria jangoikoari, Kristori adiago eta sutsuago egunez. Eskadezagun Eliza Santuaren alde, Aita Santuaren alde, gure gotzaiaren alde, eta Kristau herri osoaren alde. Eskadi ezaiogun jaunari. Eskadezagun agintarien alde, beraien erabakietan, jaunak argi ditzan, eskadi ezaiogun jaunari. Eskadezagun gaixo guztien alde, momentu hontan zailtasunak, pasatzen ari diren guztien alde, baita beren guraso anai arreba eta senitartekoen alde eskatuko dugu. Eskadi ezaiogun jaunari. Eskadezagun baita ere mundu guztiaren alde. Garai hau, zailtasunezko garai hau, bakezko garai bihurtu dadila. Eskadi ezaiogun jaunari.
Emaiozu jauna zure herriari, bihotz-bihotzez zugana itzultzeko grazia. Uste honez eskatzen dizuna, zure errukiari esker iritsi dezan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatua zu jauna zerelurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna zerelurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu, betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Onartu jauna, ekarri dizkizugun doai santuak. Egizu, zure izenaren goresgarri eskaintzeko eman dizkiguzunak, izan daitezela guretzat sendagarri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jauna handuzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari. egokita egizko. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti, guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri. Zure semearen ekaldi salbagarriari esker, mundu guztiak aitor dezake zure handitasuna. Izan ere, gurutzearen indarrean miragarriro agertzen dira, bai munduaren epaia, bai gurutziltzatuaren nagusitasuna. Horregatik guk ere, aingeruta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean esanez. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, Osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Eta piztu zera da jauna, zu berriz etorri arte, dugu hau berri Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz,
biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izangoan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren gu guztio betiko bizitza iritsi dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose Santuberekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa eta guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure abezu erregetza, zure arrospe eta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zu zera gure pakea eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen zu. Baiguzu. Bona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baino esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Jainkoak bere seme maitearen erreinura aldatu gaitu. Honengan dugu askapena, honengan pekatuen barkamena. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala, aldareko sakramentu santuan.
Gauza guztien gainetik maite zaitut, ta zu hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan, sakramentueran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekulan zu gandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, hartu dugun sakramentuak eman diezagula zeruko sendabidea eta gure bihotzetik ohitura txarrak endurik zaindu eta indar berri gaitzala beti. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bedeinka zeitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak, bihar arte guztioi, zoazte jaunaren pakean. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zurekin, bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarien alde, orain eta gure heriotzeko orduan. Amen.